Kaixo, ez dakit baliagarria izango zaizun, baina inguruko batzui baliagarria dezakoe, eta beste askok ez die gai entzute gara. Eta hoxea gu dakeunek gaur egun, dakegun gaitze da, entzuteko ahalmen eza, eta itxiteko eta elkarrizketarako ere gaitasunik ez. Epe luze baten, Euskaldunok bizitzeko era bat, basarrien oinarrituteko izango duke, burujabe tasun batekin, basarri bakoitza eta basarretanen arteko auzo eta herri osatuz, eta gure euskerikin iritsikia gaur egunaino, hauxe da jaso deune eta oin azkenengo urte hauetan, holaxe motzinez, ibiligea burruka baten gure herrieta, askatasune eta kontu horietaz alderdietan banaute, eta alderdi bakoitzek bere duintasun eta eskubidin aldeko aldarrikapenenez bestiei arge botaka eta gehiago ere bai. Holako baten ikusten naiz ni, egon gehala. Egon naizela, gure gizarte honetan. Eta azkenengo urtietan, 2 urte hauetan, alderdi jolas hori telebista eta prentsa eta inguru hortako txoraki batzutan bihurtu da. Eta alderdi denak daude, Madridekin bat eginde eta Madridao bat inde gaur egunin baite ere joera mundial batekin, esango dukena Amerikarakin, eta Amerikan USA eta Asinosusa. Eta guzti hortan sartute guz, azkenin, gerrire onartu inda Azoresen, lehen osan lehendakai, oin ze, Ukrainian ze gai da gertatzen, otaneku ezein di, gaur egun, Madrikuek, bai, eta Madriden dauden horiek zenen botoz eta nolaude gure alderdi jen boto hauekin, danak saku berdinez hartuta daude. Eta epe mozmozonotzin, zer egin dute hauek? Alde batetik esker diela esan da, asko, eskerrekuek, inoiz baino gehiago. Nola da, bizimogue, nola guz? Ze zor sortzen ai da, eta zenek ordain dugu zor hori? Oin bai, oin diru goitiken rakarraka dator, hor goien duen elitik eta arkia idie, Europa kontrolatzen, eta Europatiken fondos europeos, eta dirua, eta potxiku bete, baina zorra egiten nahi da, eta bestela begiratu interneten topalike. Bertan, momentu emanez emateko zorra aidan sortzen Espainia mailan. Gobernugu Eusko Jaurlaritzakoek postu gintzin, lortu hemen zuten zorra gehitzea. Gehitzeko ahalmen hori, mundiala. Aurreztu berrin, gure zentzue bihurtu da alderantzizkoa, zorrain. Gero etorriko bile, bile etortzen. Eta bile etortzen handi azkenengo urte bi hauetan. Eta danak sartu dituzten nien poltsikun, gure agintari haue danak. Eta pasaizo txiki bet ingoet, kontu hauetaz. Bat, COVID-19 montaje bat izen da dana. Eta hori, ezin da esan. Ez dut, hasiera baten, baina gero isildu ezin, eta hori izaten duten danai ati itxita azkebe. Horrek esan nahiko, eskubide askatasuna, eskubide urrak eta larriki onda. Etxin sartute oki gaituzte. Bai, gauzea hontitxo bateatik, montajigatik, osasune bihurtu dute behaiek erakiteko gauze bat, da ez dakik guzenek. Handu jen hori da, osasune lehenu medikuna jute ginen jakiteko konsultan, jakiteko ze eta estia asmatzen da, onja dena asmautak, eta dena asmautu duten horrekin, ataituzte txertuek ez dienak
Ez die itxau, eta argi bilibera ipitzen itxau, porque nik atatzetan nina, osea, beste YouTubeen, ze ipitzetan gora beran, plan, kendu ingo belako, eskubide urraketia olako, ez dago giza, adirazpen askatasunik, bat ate itxita daude eta besti da, ze ateatzen dezun, ze nun ateatzen dezun, kendu ite izua. Hernaniko dela ere, kendu diote bere pleno bat. Pleno baten, irudiek kendu. Bai, jauna. Eta txerture ez da hau, baina txertuek eta txertu ingurun eta esaten genduen askurek eta mediku eta biologo askurek esaten zutena, osasunin dakitena esaten zuten, zer zetorren da, zer dator, hilkortasuna goraka. 2009 bat lagun gehiago hile mendia, Euskal Herrian bakarrik. Uste zana baino. Ez da txantxetako ez. Ba ez dakite zeatidan, eta 10 urte berko menditu eta zea eta bar. Pasa eta pasa. Baude estudio, baude gauza egiten nahi dinak. Baina, esan duen, eskubide gaurraketia oraina edia. Oraina edia itzekentzen danai eta behaiena edo kitxo. Behaiena eta kitxo. Eta ikusten maizua, telebistan osasunei buruz itxiten dutena, betiko laukatu eta politiko egeena. Esan zein behar duten herritarrek. Eta bosgarrena, Ukrainiako eta bidena, OTANekin partaidetzan daude. OTANekin partaidetzan, erabakin dute parte hartzie, eta ez da pai izango, baina botu eman dauke Espainiak hartzitun erabakinetan aurre egiteko. Jarraitziak egu. Ez da errudune bilatzie. Euskaldunok zerbaitetan jakin behar banuke, da gizatasunez jokau eta bide aukerau. Ez gea asko. Eta danak esautzeko garaien gaude. Eta itxeiteko gai ez danak desurretan nahi da. Eta entzuteko denburek ez du negartzen, edukazio gutxi eta gainea maltzorkeien aidan seinale. Heldu goiei hartu parte itzein, entzun eta itzein. Eta itzein ematen behar aurria, bakutzen erabakilei errespetua, besti nahi eta norbea nahi izango du. Etorkizune hola zabalduko dute, bestela holaxe jarraitu berko dugu. Nehar baten, isi-xiligen, dana iskutun. Animo da aurrera, batzuk aigea.